Bueno, 23. ariketa honetan, aurrekoaren antzekoa, 22. antzekoa. Bai? Kasutan 30 ikasle dauz, eta 16 jokatzen dabe futbolean. 14 saskibaloian eta 13 tenisean. Orrun, prestatu ditut hemen hiru borobil, hiru zirkunferentzia, eta futbolaren zirkunferentziaren barruan, honen barruan, hau da, kolore horia daukon honen barruan, 16 jokalari egongo dira, 16 gazte ikasle egongo dira. Saskibaloian, hemen, ongo honetan, 14. Bai, pineko pizka transparente, holanik. Eta hemen honetan, beste kolore batekin, naranja adibidez, eta bai, holanik, bai. Ongo honetan ere, 13, danetan. Vale? Bueno. Orduan, horretaz aparte, jengo dugu hemen. Kasuetan ditugu 16 hemen ditugu 14, eta hemen dauz 13. Bueno, 16 horietatik, 6 jokatzen dabe futbolen eta saskibaloian. Hau da, zirkunferentzia bi hauek F eta S zirkunferentzien ebakigunea, vale? Hauze honetan, gero borrakote. Ongo honetan, hemen barruan, dauz, zenbat, 6 dauz. Ez dakigu zelan dauzen bananduta, baina 6. Gero, dino, kendokotori, hor barruan 6. Vale? Fu eta eskole, jongo nazi pintzen igual hemen tartean. Hemen 6. Saskibaloia, futbol eta tenisean, beste 6. Ez hemen tartean, beste 6. Eta saskibaloia eta tenisean, beste 5. Eta amaitzeko dino. Eta iruk kiloretan partatzen dabe, irutan. Orrun, ze zati da iruarekin amankomuna dana? Ba, justu, amengo iruki antzeko honetan, amentxe barruan, dauz, iru ikasle. Vale? Orrun, jongo gara. Hemen iru badauz, eta ongo honetan 6 egon behar badira, amentxe iru egon behar dira. Vale? Beaz, hemengo horretan, iru egon behar dira hemen. Zati honetan orain, saskibalioa eta tenisen artekoa 5 ikasle badira, baina hemen barruan hiru badaoz, honen kanpuan, egongo dira, 2 ikasle. Eta amaitzeko, ongo honetan, futbola eta tenisen artekoak 6 badira, eta 3 badaoz hemen erdian, hemen, egongo dira, beste 3. Toin, zeintzu falta dira? Futbolean dauden 16 horietatik, 3 dauz hemen, beste 3 hemen, eta beste 3 hemen. 9 badauz hemen kokatuta. Beraz, hemen, zenbat geratzen dira? 19, ken 9, 7 ikasle hemen. Bestetan bardin, ja badauz kokatuta 8, 14raino, hemen 6. Eta hemen ditugu 8 kokatuta, 13raino 7. Orrun, zenbat dauz futbola, saskibaloia edo tenisa jokatzen dutenak? Batanak batu. Ba, hemen dauz, 10, 16, 18, hogetal... hemen ez dago, hon bost da hemen, barkatu. Hor txartu dago. Hemen bost. Bai? 8 gehi 3, 8 gehi bost, 13. Bale? Horren berriro. Deporteren baten parte hazen duten ezintzu dira. Ba, 10, 16, 22, 24, 29. Beraz, zenbatek ez dute ez futbolen, ez askibolean, ez tenisian jokatzen. Bueno, ba, izango dira. Danetan, dauz, 30, ken, hor barruan dauden 29 horiek, berdin, ikasle batek, ez dut futbolean, ez askibaloian, ez tenisian jokatzen.